Ate joka ditugu Olimpiar Jokoak, 8 datu hauek baldin badakizkizu, urrezko domina zuretzat. Aintzinako Grezian dute jatorria, disko jaurtiketa, borroka librea edo zaldi lasterketak ziren orduko kiroletako batzuk. Lehen Olimpiar Joko modernoak Atenasen izan ziren 1896an, kirolaren bitartez pertsonen eta herrien arteko bakea lortzea zuten helburu. Ordutik lau urtean behin egin izan dira, bi mundu gerretan soili geratu ziren bertan bera, COVID-ak Tokioko jokoak urtebete atzeratzea eragin zuen. 1900garren urtetik aurrera emakumeek presentzia izan dute jokoetan, hori bai 2012an lehenengo sartu zuten ordezkatutako herrialde guztietako emakumeek parte. Edizio bakoitzak maskota propioa izan du, lehena 1962ko Munitzeko jokoetako Waldi saltzitsa txakurra izan zen. Lehen Paralimpiar Jokoak 1960an izan ziren Erroman, hala ere 1948tik aurrera Bigarren Mundu Gerrako zaurituekin egin ziren antzeko ekitaldiak. Euskal pilota kirol ofiziala izan zen 1900ean Parisen eta beste hirutan kirol gonbidatua izan da. Asko dira parte hartu duten euskaldunak, Jose Maria Yermo Bizkaitarrak bi disiplina desberdinetan hartu zuen parte 1928an Amsterdango jokoetan, futbola eta txirridularitza.